Oso lan esperientzia polita izan da. Azkenean 5 egun izan dira bakarrik eta orduan oso agenda intensoa zeukan lehendakariak, eta azkenean da bere atzetik ibiltzea alde batetik bestera. Washingtonera iritsi ginen astelehen gauean eta astearte gauean ja New Yorkera joan ginen beste 2 eguneko agenda zeukalako. Eta, halako esperientziek aukera ematen dizute beste modu batera bizitzeko aukera izango zenuken gauzak bizitzeko, ez? Kapitolioaren barrura sartu gera, niretzat hori amets bada hori ez dut inoiz ahaztuko, egia esan ez dugu asko ikusi, segurtasun neurri handiak daude, baina hori pasada bat izan da, eta gero New Yorken ere Guggenheim Museoan izan gara barruan, IBM enpresan superordenagailu kuantiko bat ekarriko dute Donostiara, eta aukera izan dugu ordenagailu hori ikusteko bertatik bertara entzuteko zezarate egiten duen eta ulertu gabe zer egiten duen, inorrek ez daki ondo azaltzen horrek zertarako balioko duen, baina oso esperientzia interesgarria, polita, motza eta intensoa, baina oso polita, bai. Jendeak kezkatuta, oso kezkatuta dagoen egoerarekin eta ziurgabetasunarekin, ez? Lehendakaria bildudan batez ere enpresa munduan ibiltzen den euskal jendearekinan, eta bai, aipatzen ziguten, gobernu honek egunero aurkezten duela neurri berri bat, egunero aurkezten dituela murrizketak, eta adibidez laguntza humanitarioan eta ibiltzen diren enpresa eta erakundeak beldurtuta daudela, batez ere emakumeekin eta gazteekin lan egiten duten enpresa eta erakundeak, Trumpen gobernuak egunero laguntzaren bat murrizten duelako, ez? Eta orduan, inorrek ez daki ondo zer gertatuko den, baina aldi berean aipatzen ziguten badaudela aukerak, ez? Badagoelako estatu batuen beste aurpegi bat edo, indarra daukana aurrera egiteko eta Europarekin aliantzak ez dituenak hautsi nahi, eta, kezkatuta batez ere hori ziurgabetasuna handia dagoelako momentu honetan. Ni Madrilera iritsi nintzen, otsaila bukaera, 2008ko otsaila bukaeran, martxoaren 4ean lanean hasi nintzen, eta handik 10 egunera alarma egoera ezarri zuten, gainera asteburu hartan lanean negoen, eta gogoratzen dut, guk asteburutan txandak egiten ditugu Madrilen, eta ni bakarrik negoen egun hartan, eta gogoratzen dut laguntza eskatu behar izan niela lankidei, haundiegia izan zelako niretzako, Pedro Sánchezen agerraldia Moncloan nian bakarrik etxetik gainera, ja zegoen aukerarik Moncloara joteko, eta konfinamendua ezarri zuten, eta orduan momentu honetan nik pentsatu nuen, baina zertara etorri naiz onera, ez? Hondarribitik hain urruti, eta, ez dago hain urruti, baina momentu hortan iruditzen zitzaidan munduaren beste punta, ez? Eta bai, hilabete zailak izan ziren, baina nik oso oroitzapen onak dauzkat egoeraren gogortasunaren barruan, ez? Lan pila bat egin genuen, eta uste dut lankideekin sortu genuela oso sare potentea, ez? Eta elkar lagundu genuela asko, eta horrek gero iraunduela gainontzeko urteetan. Beraz, nik ez daukat oroitzapen txar bat, baina bai, gogoratzen ditut alarma egoeraren onartzeko kongresuko plenoak nola luzatzen ziren gaueko ordu bat arte, eta etxetik jarraitu behar genituen, eta gero hasiera hura Madrilen niretzat arraroa izan zen, nik ez nuen aukerarik izan normaltasunez lanean hasteko, igual urtebetera arte edo, 2021 arte edo, eta orduan hasi nintzen jende guztia ondo ezagutzen, lehenengo urtea izan zen oso arraroa, baina berezia ere bai, eta eskerrak lankidei, bestela. Niretzat garrantzitsuena, nik beti esaten dut profesionaltasunaren gainetik dagoela lankidetza, niretzat garrantzitsuena da lankide on bat izatea, gero profesional hobea edo okerragoa izango zera, baina kazetaritza individualismotik ikusten dutenei esango nieke ez daukala horrekin zer ikusirik, esan nahi dut, nik Madrilen ezagutu dut lankidetzari gabe ezinezkoa izango litzateken kazetaritza bat, ez zera iristen, besteen laguntzari gabe.
Eta bueno, horrek salbatu nau gehienetan, kronika gehienak idatzi ditut beste norbaiten laguntzarekin eta beste norbaitek nirearekin, eta gaur zuregatik eta bihar niregatik, eta horri esker ateratzen da lana. Bestela ez dago modurik, eta horregatik oso eskertuta nago ezagutu dudan jendearekin, ze lankidez harago lagunak ere badira asko eta betirako lagunak. Irratien korresponsala izan da, gehien bat kubritzen genituen politika eta Espainiako gobernuaren egunerokoa, kongresuaren egunerokoa eta gero Euskal Alderdiena han. Orduan, ohiko aste bat, izango litzateke astelehenetan normalean alderdien bilerak, orduan agian Ferrazen PSOEren egoitzara edo Genovara PPren egoitzara joan, asteartea izaten zen beti egunik gogorrena, ze egun hortan batzen dira ministroen kontseilua Moncloan eta arratsaldean askotan senatuan eta kongresuan aldi berean plenoa. Orduan, aukeratu behartzen nuen zeintzen gairik garrantzitsuena edo eta horretara joan. Asteazkenetan plenoa kongresuan eta askotan oso luzeak. Batzuetan, egon izan gara 14 ordu, 15 ordu kongresuan sartuta, oso luzeak. Eta ostegunetan ere plenoa, eta ia ostirala izaten zen egunik lasaiena, baina egun lasaia dela esatea guk debekatuta geneukan Madrilen, esaten genuen bakoitzean gertatzen zen zerbait, ja eguna izorratzen zuena, eta baina oso eguneroko intensoa, baina aldi berean oso interesgarria, esperientzia bat, pasada bat izan dena niretzat, eta kazetaritza gustatzen zaion edo batez ere politika gustatzen zaion edo nork bizi nahiko nukena ez beraz, zentzorretan privilegio bat hau ere bai. Baina bai sortu da azken 2 edo 3 urteetan arazo handi bat kongresuan, eta da ultraeskuineko YouTubeko kanaletako eta kazetariak ala esan badaiteke sartu direla kongresuan, eta euren lana dela, gainontzeko na oztopatzea esango nuke, prentsaurreko guztiak lehertaraztea euren kanaletarako edukia sortzeko. Ez daukate kazetaritzan interesik, euren interes bakarra da politikariekin aurrez aurreko sortzea, bideoak eta edukiak sortzeko, eta horrek eragin du politikariek ere mesfidantza handiago hitz egiteak gainontzeko kazetariekin, edo ez gelditzea pasilloan lehen gelditzen ziren bezala, pertsona hauek handaudelako pululatzen edo, eta gainontzeko lana oztopatzen, eta eurena deseroso egiten, ez? Eta, uste dut horren kontra gainontzeko kazetariok ere badaukagula ardura bat, baina ez dakit ondo nola egin diezaiok egun aurre. Azken, duela 2 aste edo elkarretaratze bat egin zuten kongresuko gainontzeko kazetariek lana oztopatzen duten pertsona hauen kontra, ez? Baina momentuz kongresuak ez du ezer egiten, eta araudi aldatu behar da horretarako, baina ez dakigu zer egin daiteken, batez ere, mezu arriskutsu hauek ekartzen dituzten pertsona hauek, ez dakik kaleratzeko, baina behintzat euren lana mugatzeko edo esateko nahikoa da, ez? Ezin duzu gainontzeko lana oztopatu. Ez dizu gero uzten zure galdera egiten. Hori da. Bai, guri, gertatu izan zaigu kongresuan, guri ez hainbeste, baina beste lankide batzuk hasi direla sare sozialetan seinalatzen, adibidez, aurre egiten dietenak seinalatzen batez ere, eta hori oso arriskutsua da, eta mehatxatu dituzte euren etxebizitzak non dauden esatearekin, eta oso beldurgarria, ez, pixka bat, baina azkenean kongresuak ahalbidetzen duen zerbait da, ez dakit ondo arrazoia zein den, baina hor daude, eta gainontzeko lana oztopatzen dute. Ez naiz pesimista, baina hori, ultraeskuineko korronte honek sortu dituen komunikatzeko modu berriekin eta nik kezkatuta nago, egia esan. Eta espero dudana da, Madrilen hasi den, YouTubeko kanal horien korronte hori Euskal Herrira ez iristea momentuz ez daukagu, baina pentsatzen dut momenturen batean iritsiko dela, eta uste dut kontu handiz ibili behar garela horrekin, iritsi aurretik, edo sua piztu aurretik, komeni dela ikustea ze gertatzen ari den beste toki batzuetan,
hemen saiestu ahal izateko, ze benetan min egiten dio kazetaritzaren lanari, ez da adierazpen askatasuna, beraiek egiten dutena, beste gauza bada, eta kontuz ibili behar gera horrekin eta saiatu onera ez da dira iritsi. Pandemiaren esperientzia izan zen zalantzari gabe asko markatu nauen esperientzia bat, baina hori igual gehiago pertsonalki, ez? Lanean baino, eta gero profesionalki oso berezia izan zen bizitzea Pedro Sánchezen 5 eguneko hausnarketa, ze ez genekien ze gertatzen ari zen egia esan, inorrek ez zekien esango nuke, alderdikideek ere etzekiten zer egingo zuen, ez? Edo hori zen behintzat transmititzen zigutena, pentsatzen dut batek jakingo zuela. Eta egun haietan oso Madril berezia ezagutu genuen, ez? Protestak ferraz parean batzuen eta besteen aldetik batzuk babesten, besteak protestan Pedro Sánchezen kontra, ze hilabeteak pasa genituen ferrazen protestak kubritzen, kaskoekin, ez dakiz ez irudien ark, oso egoera deserosoa batez ere kazetariontzat ere bai. Eta gero Madrilen baita ere badut gogoan beste gauza bat markatu nauena, eta izan zen NATOren goi bilera bati FEMAn, mundu mailako mandatari garrantzitsuenak edo etorri ziren Joe Bidenen prentsaurreko batean izan ginen, eta pixka testimoniala ez ikusteko besterik gabe, guk noski ez daukaguan galderarik egiteko aukerarik, baina ikustea Estatu Batuetako kazetariek nola funtzionatzen duten, eta berak ze segurtasun maila altua daukan, eta hori dena bizializatea oso bitxia izan zen, eta oso berezia, bai. Oraindik ere ohitzen, ez? Bilbon lan berri bada, erronka berri bada, azkenean Madrilen ohitutan egoinan ere erritmoak eukitzera eta nire egunerokoa egitera. Egia da, Madrilgo bizitza lana zela ia 100%, eta orain aukera dudala lanaz aparte beste gauza batzuk egiteko, eta hori da gehien eskertu dudan egia esan. Madril faltan botatzen dut asko, batzuetan, baina beste batzuetan pentsatzen dut. Ez dakit nola aguantatu dudanan, eta badago bizitzeko beste modu bat, ez? Eta oso pozik momentu honetan Bilbon, baina hori, batzuetan Madril eta batez ere Madrilgo lagunak faltan botatzen bai. Niretzat oso zaila izan da, agian egin dudan zaiena Valentziako Tantahotzaren kobertura. Ze gertatu zen gauean, astearte gau batean, asteazken goizean ja Valentziara joan ginen Kataluniako irrati bateko lankide bat eta biok kotxean, eta iritsi ginen lehenengo herrira eta dena zegoen erabat suntsituta, eta nik ez dut alakorik ikusi, daude beste kazetari batzuk, ez, katastrofe naturalak edo kubritu izan dituztenak, nik ez, hori izan da lehenengoa eta bakarra, eta niretzat oso gogorra izan zen, eta hori agian da pertsonalki egin dudan gauzarik zailena, bai. Nik etxean dauzkat nire erreferente handienak, nire ama kazetaria izan da orain jubilatu den arte, kasu honetan prentsa idatziko kazetaria, eta berekin askotan jo naiz prentsaurrekoetara, kontziliazioa zaila delako kazetaritzan, ez? Eta berak askotan eraman behar izan hau prentsaurrekoetara, eta ez dakit hortik sortu den edo etxean ikusi dudanetik, ze aita ere ez da kazetaria, baina irratiko kolaborazioak egiten zituen, atletismoko informazioa emanez eta gero speaker lanak eta proba askotan. Eta ez dakit hortik sortu zaidan batez ere, baina nik beti nahiko argi izan dut idaztea asko gustatzen zait ere bai, baina irratia da, pasioa, zuk esan duzu, niretzat irratia pasio bada, asko gustatzen zait. Eta nik uste dut hortik, nik beti izan dut oso argi kazetari izan nahi nuela. Gure irratian adibidez ez da gertatzen, baina programak zuzentzen edo albistegiak zuzentzen dauden asko, oraindik ere gizonak direla, baina gurean guk referente asko dauzkagu irratian emakumezkoak, Maite Artola, Arantxa Garzia, orain Maria Cereceda eguerdikoa egiten Radio Euskadin, arratsaldean Oiane Perez, denak dira emakumeak. Orduan
bueno, horrek indarra handia ematen du eta aurrera jarraitzeko gogoa, nahiz eta oraindik ere badauden gauza asko egiteko.